Bueno, hementxerak hau Iker Dorronsoro, aurrera kontrenadori, gaur aurrerak irute bat irabazitza Hondarribiai, Zalupeko atxanengo partidu hementxe 2008-2009 temporadakun, ja honetxear garaipenaz iruileko ratxi apurtzen da aurrerak, txinez bana irabazten, eta salvazio lortzen da matematikamente, partido oso emozionante baten da, bueno, hementxerak hau aurrera kontrenadori, dirazpen batzuk etxeko. Bueno, Iker, zoitxonak lehen nabizi? Eskerrik asko. Bueno, garku izan da, jokatzen zenuten partido bat, kontra baten kontra ise zeukana jokun, zeuek salvazio jokatzen zenuten, da gaur eukizue lehenengoko partidu, hementxe Zalupen, da castellanos esan guzamorun, llegar y besar el santo. Bueno, suertes bai, eta bueno, egia esan ekipoak nik uste partido serioa indaula, serioa, ritmo eman diola partiduari, eta bueno, azkenian naiz eta galtzen jarri, ikusi ekipoak reakzionatu dula, eta azkenian, bueno, nik uste nahiko errexira bazi geula, ez? Lehenengo partidu, Hondarribiak enun dago iniziatibi, falta bat eta ero, Ismaelek ero repelira, gero zeuek juzase aurrea, bastante nos hartuko lehenengoku, eta okasinok ikizuez, aunque ukizue lehenengoko revesa, otazazpiarren minutun zentro batea, Hondarribik sartzen dau, baina gero amaierak deskantzoako 2 minuto faltate zinela ederrek sartzen dagoen bat eta horretxeaz jutezaz beste asuta. Nik uste klabia izan dela pizkat igual, ez? Deskansuan aurretikan gol hori sartzia pizka bat ekipoa lasaitzeko, ez? Eta egia esan bigarren zatin oso ondo atea geha. Garbi genuen ja ritmoa mamergen niola, intensidadia eman dio bigarren zati hasieratik ja sartu ditugu batzian, eta egia esan, 10 minututan ja buelta eman dio, ez? Partidu bai. Ja, biharren partida daukizionez, ja zeuek hartu zuen iniziatibi. Konun Hondarribi relajau, zeuek eukizuez okasinioek, da falta baten ederrek sartzen dau un golazo de los que marcan época, gero 6 minutu barru sartzen dau arreituk, arean barullo bat resolbuten, eta hortxe ja azten da toma iraka bat, aunque zeuek eukizuez iniziatibak, gol geisha sartzeko, eta Hondarribi enge relaja, eta da, sin más horretz, iruta bateaz amaitze zue, da, ja, salvazinoi matematikamente lortze zue. Bai, ez, nik uste azkenian, jokalarik merezi dauela, ez, urte gogorra izan da azkenian, bigarren bueltan, azkenian nik uste jokalari hortzen egotiak ez aurrea ez atzekaldea, ez errez jolastiak, azkenian, luzia gintzaiela jokalariei, hortikan etorri egual pizka relajazio puntu hori normala ere bai, eta, azkenian, lasaitasunan partidua, eta azkeneko partidua orain, askoitira disfrutatzea, ez? Ja, horrengoko partidu ebire, ja temporadako atxanengo partidu, anaitasunan kontra, askoitxin, txerloian, rival bat dagoena hortxe desenzu ebitan aian, temporada guztian ibili da hor behian, da, ja zeuek jutez haze relajauta, ja kontuneukitxe, salvazio lortute da zuela, eta horretxeaz ja pintzitazue punto finala, temporada irregular bati. Bai, ez, oso esan desuna, ez, temporada irregular bat, hasieratik neko onda zizian, baina partidu batzuk etxetik kanpo igual etxuen irabazten aurrerak, eta etxe naiz eta igual enengo bueltan partidu batzuk partiduak aurrera atera, ez, etxek aldean, igual kanpoan gero etxuen ateratzen, eta azkenien, erdi pare horretan ibiltzeak, nik uste kategori honek hori dakalare, bai, ez, pixka relajatzen bali mazera, ekipo berdintasuna handia eta euseinek irabazi ezake, orduan nik uste hori pasazioa pizkata aurrera, eta guain, zatizut, azte honetan partioa dakau Eibarre juvenien kontra, ostegunin, eta entramendu hori segingo dugu bakarrik, eta gero zapatun, pizka bat, nik ere bai pizkat, aurren urtera behira, jokalariek ikustea ere bai, ez? Bueno, Iker Dorronsoro, eskerrik asko eta sortean. Eskerrik asko zuri.